Euskal Herrian merezi da dela, garbi zainketia. Nikura bezala, berak ni behar nahu maitatik. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Zenbatzaile zehaztuek, kopuru edo kantitate zehatza adierazten dute. Zenbatzaile zehaztu kardinalak gure artean zenbaki deitzen ditugu. Mutil bat, bi mutil edo mutil bi, hiru mutil, lau mutil, hogeita bost mutil eta abar. Zenbatzaile ordinalak zenbakiari garren atzizkia erantziz osatzen dira. Bigarren mutila, hirugarren mutila, laugarrena, ordinaletan lehenengoa salbuespena da. Zatikak adirazteko, noren kasuaren marka erantzio izaio zenbakiari. Erdi, eren, laurden, bosten, bi eren, hiru laurden, lau bosten, sei amarren. Ehunekoak ko atzizkiaren bidez adirazten dira. Ehuneko bost, ehuneko hogeita bost. Banatzaileak zenbatzaile zehaztuei na atzizkia erantziz lortzen dira. Jonek eta Nereak bosna kromo erosi dute. Bost kromo Jonek eta bost kromo Nereak. Zenbatzaile zehaztu gabeek ere, zenbat galderari erantzuten diote, baina kopurua edo kantitatea zehaztu gabe, eta bakarrik edo izen batekin ager daitezke. Zenbat, izen sintagmaren aurrean kokatzen da, mugagabean deklinatzen da, aditzarekiko komunztadura singularrean naiz pluralean egin dezake, eta galderak egiteko erabiltzen da. Zenbat disko grabatu ditu Mikel Urdangarinek? Zenbat entzat erosi duzu menestra? Batzuk eta zenbait esanaiaren aldetik antzekoak dira. Biak izen sintagmaren barruan hartzen dute lekua. Batzuk izenaren atzean jartzen da. Zenbait ordea gehienetan izenaren aurrean. Mutil batzuk oso lotxatiak dira. Zenbait tokitan, hiru musu emateko ohitura daukate. Asko, anitz, franko, agitz, hainbat, ugari, pilo bat, mordo bat eta makina bat zenbatzaileek ugaritasuna adierazten dute. Zenbatzaile horiekin, aditza singularrean naiz pluralean joan ohi da, eta normalean mugagabean deklinatzen dira. Horietako batzuk izenaren aurrean joan ohi dira. Agitz dei egin ditu dagoeneko. Hainbat jende zinera joan da. Makina bat aldiz joan naiz berarengana, baina ez du nirekin hitz egin nahi. Beste batzuk izenaren atzean joan ohi dira. Jende ugari etorri da itzalira. Zuaitz asko bota ditu haizeak. Diru pilo bat egin du Amerikan. Lagun mordo bat elkartu gara afarian. Franko eta anitz aurrean zein atzean joan daitezke. Franko maizago agertzen da atzean. Anitz ordea maizago agertzen da aurrean. Zalantza Franko izan du ezkontzeko. Anitz tokitan ikusi dut Mikel berbetan. Gutxi, apur bat, pixka bat, pitxin bat eta pare bat zenbatzaileek urritasuna adierazten dute. Eurekin aditza singularrean naiz pluralean joan daiteke. Normalean mugagabean deklinatzen dira eta izenaren aurrean joan ohi dira. Itxaron pixka bat.
Gatz pikin bat behar du puntua lortzeko. Nahikoa aski eta dezente zenbatzaile zehaztu gabeak balio enfatikoarekin erabilioi dira. Nahikoa lan egin dut gaur, banoa etxera. Aski da, aspertuta nago, ez dut disko hori berriro entzun nahi. Zenbatzaile orokorrek zenbat galderari erantzuten diotenean, kopurua edo kantitatea adirazi beharrean osotasuna adirazten dute. Dena, guztia, oro, oso eta bete zenbatzaile orokorrak dira. Dena zenbatzaile bakarti xamarra da. Dena jakin nahi duzu. Erakusleekin joan behar baldin badu, aposizioan joango da. Hau dena aldatu nahi nuke. Patata horiek guztiak zuritu behar dituzu. Denon artean zuritu behar ditugu. Denok ezin gara hemen egon. Guztia zenbatzailean bakarrik zein izenaren atzean jarri ohi da. Ikasle guztiak etorri dira. Eta erakusleekin aposizioan erabiltzen da. Marra horiek guztiak oker daude. Oso zenbatzailea ere izenaren atzean jartzen da, baina zatigarri diren gaiekin. Ogi barra osoa jandu. Eta denbora adierazteko maiz erabiltzen da. Urte osoa behar izan du. Erratz hauek guztiak zikin-zikinak daude. Egun osoa eman dute herria arakatzen. Leku batzuetan, kasu markak ororen atzean jartzen dira. Jendea, oro, isilik dago. Beste zenbait lekutan, izena pluralean eta oro mugagabean deklinatzen dira. Argiak oro itzali dituzte. Inoiz izenak erakusle hartzen du. Antzerki hauek orok, oihartzun handia dute. Bete zenbatzailea izatez aditz partizipioa da, baina zenbatzaile orokorrekin antza handia daukanez, zaku berean sartzea pentsatu dugu. Izenaren atzean jarri ohi da. Bete, kantitatea edo neurria adierazteko, gorputzatal, ontzi edo objektu batez baliatzen da. Botila bete ur edan dut goizean. Poltsa bete liburu ekarri dizut. Pitxarra bete esne hartu eta lasaituko zara. Denbora adierazteko ere maiz erabiltzen da bete. Ordu bete eman dugu uretan. Kasu horretan, izenari lotuta idazten da. Aski da, urte bete eman dut liburu artean ikasten.